Izarren hautsa egun batean. Ba, preseskin ere aurkezpena bide beretik joango da, gehituko dio dana izango da euskararekin zer nolako lotura daukan eta hizkuntza politikaren mailan zer nolako ondorioak eduki ditzaken preseskia aipatuko dudan gaiak. Nik batez ere aipatuko dut jaiotza tasa, gizarte ongizatea eta familia politika. Eta orduan abiatuz Ego Euskal Herrian dagoen egoera demografikotik eta ikusirik ba zer nolako gabeziak daude maila horretan, ikusiko dut ba zer nolako gizarte politikak garatzen diren hemen eta batez ere ba Europako gainontzeko herrietan eta herri aurreratuenetan zer nolako politikak garatu diren ba natalitate tasak bestea beste sustatu ahal izateko eta oreka demografiko bat lortzeko. Orduan funtsean konstatazio batetik abiatzen naiz, alegia Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan biztanleria zartzen ari dela eta zartzaro prozesu hori ba azeleratzen ari dela eta funtsean horrek bi arrazoi nagusi dauzka. Batetik bizi itxaropena ba luzatzen ari dela, Europako herri gehientsuenetan gertatzen den bezala. 2015eko datuei erreparatu ezkero 83,15 urteko bizi itxaropena dago EAen eta Nafarroari dagokionez 83,74koa. Jakinda, ba, emakumeen bizi itxaropena altuago dela gizonezkoena baino. Eta konparatzen baditugu datu horiek Europako datuekin eta baita estatuko datuekin, ikusten da ba, bizi itxaropen altuenetarikoa daukala ba, Euskal Herriko biztanleriak. Eta fenomeno horrek agerian uzten duena da ba, biztanleria zartzen ari den enean eta zartzaro prozesu bat gauzatzen ari den enean ba 75 urtetik gorakoen biztanleria azten ari dela modu jarraituan eta horrek hainbat erronka planteatzen ditu eta hainbat ondorio dauzka. Bigarren faktorea da jaiotze tasarena. Eta hor ikusten dena da modu oso nabarmenean, ba Ego Euskal Herriak daukan jaiotze tasa bereziki apala dela, 2016an 1000 biztanleko 8,7 jaiotza zeuden EAen eta Nafarroan tasa hori zertxobait altuago da, ba 1000 biztanleko 9,24koa dela. Eta ikusten dena da, ba, fenomeno hori okertzen ari dela, konparatzen baditugu, ba, 2005-etik, ba, hortik aurrera izan diren datuak, ba, jaiotza tasa horrek beherantzako joera jarraitu egin duela. Aipatzen da, 2008-etik landa hasi den krisiak zer nolako ondorio ezkorra eduki duen, ondorio ezkorra hori ikusten da Europa osoan, baina berezeki nabarmendu da Ego Euskal Herriari dagokionez. Konparatzen badugu jaiotza tasa Ego Euskal Herrian Europa mailan ba, dagoen egoerarekin ikusten da ba, Ego Euskal Herriak daukala jaiotza tasarik apalena Europan hiru herri izan ezik, horiek dira Grezia, Portugal eta Italia, hiru herri horietan jaiotza tasa hemengoa baino apalagoa da, baina gainontzeko guztietan altuagoa da. Eta batez ere konparatzen badugu Europako batez bestekoarekin, Europako batez besteko datuak dira 1000 biztanleko 10,4 eta 10,7ren artean 2005 eta 2010eko datuei erreferentzia egiten badiogu. Eta aldiz beste estremoan aurkitzen ditugu herri batzuk non ba jaiotza tasa altuak dauzkaten eta hor hiru herri nabarmentzen dira. Irlanda, Frantzia eta Suedia. Eta noski, Frantziaren baitan ere, ba, Ipar Euskal Herria ere, barne bildu egiten da, eta estatistikoki, ba, nahiko datu antzekoak dauzkate. Orduan, bi fenomeno horiek uztartu egiten baditu alde batetik, bizi itxaropena geroz eta handiagoa dela, eta beraz, biztanleria zartzen dela. Eta beste aldetik, jaiotza tasa bereziki apala dela, ba, aurkitzen gera, ba, erronka demografiko oso importante baten aurrean, eta horrek esan nahi du, hemendik 15-20 urtera, ba, horrek efektu estrukturalak produzituko dituela, eta horrek ongizatezko estatuaren sostengarritasuna bera,
kolokan jarri dezakela gaur egungo ereduari eusten badiogu eta gaur egungo politika publikoak ba, dauden bezala funtsean mantendu egiten badira. Orduan, zein dira evoluzio demografiko horrek dauzkan ondorioak? Hainbat zerrendatuko ditut. Lehenik eta behin, biztanleria aktiboaren kopurua txikitu egingo da, eta une berean jubilatuen kopurua haunditu egingo da. Horrek ondorio argi badauka, gaur egun jada ikusten dena, eta da, pentsio sistema publikoaren sostengarritasuna bera ere kolokan dagola. Gaur egun dakizuten bezala, sistema defizitarioa da, geroz eta defizitarioagoa da, Zapateroen garaian kutxa bat osatu zen, azken finean osagarri gisa, ba, seguridade sozialean presupuestoa defizitarioa zen aldioro, ba, kutxa horretan diru kopuru bat hartu alizateko eta oreka minimo bat mantendu alizateko, kutxa hori iritsi zen 76 mila zortzion da, maus milioi eurotara, eta gaur egun ia ezerezean aurkitu egiten da, eta horrek esan edu, azken finean, ba, batez ere kotizazio sozialetan oinarritutako finantzamentuak ba, etorkizunik ez daukala, eta ezinbestekoa izango dela, sistema misto bat martxan jartzea, alegia, ba, pentsio sistema publikoaren finantzamentua ba, kotizazio sozialetan, baina baita ere, ba, zergetan oinarritu beharko dela, etorkizun bat segurtatu nahi bazaio. Etorkizuna bereziki preokupantea da Ego Euskal Herriari dagokionez, alde batetik arrazoi demografikoengatik, alegia baby boomeko generazioa jubilatzen delako, eta nola generazio hori gaur egungoa baino importanteagoa den demografikoki, ba horrek desoreka areagotu egingo du, eta horri uztartu behar zaio beste fenomeno bat lotuta dagona kontestu ekonomikoari eta baita gauzatu diren reforma laboralei 2010an lehena, 2012an bigarrena, eta horrek eragin du ez bakarrik oroar krisiaren ondorioz langabeziak gorantza egin duela, baina baita reforma laboral hoien ondorioz ba, prekaritatea areagotu egin dela. Eta horrek esan du soldatak apalak direla, eta orduan kotizazio sozialak soldaten araberakoak diren enean, ba, hortik datorren diru zama ez da nahikoa, sistema horri bere sostengarritasuna bermatzeko. Orduan, badago azken urteetan pentsionisten mugimendu potente bat, bereziki Euskal Herrian, eta badaude aldarrikapenak eskatzen dutenak, ba, pentsio minimoa 1.080 eurotara iristea, eta pentsioen berbalorizazioa ba, bermatzea IPC-aren arabera. Esaten ez dena da nola finantzatzen den kontu hau. Eta hor badago sistema hori berpantsatu beharra evoluzio demografikoak aintzat hartzen baditugu behintzat. Bigarren ondorioa da, geroz eta sektore ekonomiko gehiagok zailtasunak edukiko dituztela behar dituzten langileak aurkitzeko, eta orduan ba, generazio bat pixkanaka jubilatuko den enean, ba, horiek ordezkatzeko, ba, langile kualifikatuak aurkitzeko zailtasunak izango dituzte. Jada, gaur egun ikusten ari gera, nola industriako sektore batzutan, ba, ingeniero kualifikatuak aurkitzeko zailtasunak aurkitzen dituzten, baina ez da ingenieritzara eta industriara mugatzen den arazo bat, bezik eta fenomeno askoz ere orokortuago bat, PwC aholkularitzak egin duen ikerlan batean, ba, konsideratzen da Euskal Herriak 100.000 langile defizita izango duela hemendik 10 urtera, eta konsideratzen da jada ba, biztanleri aktiboaren galera 2010 eta 2020an jada 8,48%koa dala. Hori gaur egungo errealitate bat da. Baina etorkizunari begira eta etorkizun hurbileaz ari naiz, ba, defizit horren aurrean aurkitu gintezke, eta hori bereziki kezkagarria da. Zertatzen da, egoera hori pixka bat estalia geratu dela, alde batetik 2008an krisi ekonomikoa hasi zelako, eta horren ondorioz langabezia gorantza egin zuelako nabarmen, eta beraz, enpresek zeukaten kontratazio beharra gutxitu egin zelako, eta beste aldetik, 1998-tik eta 2008-ra ba, etorkinen kopuruak nabarmen gora egin zuela, bai Ego Euskal Herrian, eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta bai Nafarroan ere,
eta etorkinen kopurua 101-etik 107-ra pasatzen, ba 10 urteko garai horretan. Gero 2008ko krisiaren ondorioz, ba azkunde hori ba moteltzen hasi zen eta gero iritsi zen momentuan non eten egin zen. Baina 2013-tik landa nola berriz ere azkunde ekonomikoak gorantza egin duen, ba ikusi da immigrazioak berriz ere gorantzako joera hartu duela. Eta hori lotuta dago Hego Euskal Herriaren berezitasun bati, alegia immigrazioa batez ere lan immigrazio bat dela. Alegia onera datozenak lanera datoz, eta horrek esan nahi du, ba, adinari dagokionez, ba, 16 eta 45 urte arteko ba, biztanleria dela, eta orduan aktiboak dira, aktibo gazteak dira, eta horrek albidetu du tendentzia orokor hoiek, eta tendentzia orokor hoiek sortu dezaketen ba, preokupazioa eta alarma zertxobait murriztea eta bazeuden beharrizanak ba, maila batean behintzat asetzea. Baina etorkizunari begira argi dagoena da ba, erronka horri aurre egin behar zaiola. Hirugarren ondorioa da biztanleria zahartuko den enean eta zartzaroaren zartzaro prozesu bat gauzatzen den enean ba, zaintza beharrak areagotuko direla. Horrek esan nahi du, mendekotasun egoeran dauden pertsonen kopurua hazi egingo dela, mendekotasun geroz eta severoagoa pairatzen duten pertsonen kopurua hazi egingo dela, eta orduan geroz eta pertsona gehiago beharko direla, aktiboak izango direnak, ba, pertsona horiei zaintza eskaini ahal izateko. Azken urteetan, azken finean, soluzioa zein izan da. Soluzioa ez da politika publikoetatik etorri, naiz eta dependentzia legea onartu zen 2006an eta 2007tik landa, ba, indarrean sartu. Maiz, gertatu izan dena da, ba, immigrazioari dei egin zaiola, eta immigrazioaren baitan, batez ere, emakume latinoamerikarrek, ba, asumitu dute eginkizun hori, maiz oso lan baldintza kaskarretan, bai soldatei dagokionez, bai, ba, deklaratua izateari dagokionez, bai ordutegi mailan, lan baldintzak oso txarrak izan dira. Administrazio publikoa eta Eusko Jaurlaritza saiatu da sektore hori pixka bat erregulatzen, ba, emakume horiek, batez ere emakumeak baitira, ba, lan du, baldintza duinak eduki ditzaten, baina argi dagoena da hor behar bat badagola, ba, sektore ekonomiko propio bat garatzeko, eta bai diputazioak, eta bai Eusko Jaurlaritza, eta bai maila batean ere gobernu zentrala, ba, saiatzen dira, profesional, kualifikatu eta behar bezala ordainduak, ba, egon daitezen, ba, behar izan hoiei aurre egiteko, baina argi dagoena da, evoluzio demografikoak ikusita, eta badakigularik mendekotasun egoera zeharo adinari lotua dagola, Alzheimerra adibidez hartzen badugu, badakigu Alzheimerra pairatzeko arriskua zeharo lotuta dagoela adinari. Badaude faktore medioambientalak, badaude faktore batzuk ba, elikadurari lotuak, kirola egiteari lotuak, aktibidade intelektual eta fisikoari lotuak, baina lata guztiz ere lotura zuzena dauka adinarekin. Orduan, biztanleria geroz eta zarragoa den enean badakigu ba, Alzheimerra eta gaixotasun neurodegeneratiboak pairatzeko arriskuak ere handituko direla proportzio berean, eta horra aurkitzen gera ba, erronka oso importanteen inguruan, horrek izugarrizko inbertsio soziala eskatuko du, eta inbertsio soziala ezin daiteke izan azken momentukoa, baizik eta fenomeno horiek antizipatu daitezken enean horrek esan nahi du gaurtik hasita ba, esfortzu berezi bat egin behar dela, inbertsio sozialari dagokionez, baina gero planteatuko da aktiboen beharra, eta aktibo horiek edo daude edo ez daude. Eta orduan hor planteatuko den galdera da, nola epe nahiko hurbilean ba, aktibo kopuru horiek eduki ba, zaintza behar horiei aurre egiteko. Zer, bestela ze gertatuko da? Gertatuko da, dependentzia legea onartu zen baino lehenago, gertatzen zena, alegia, ba, adibidez, familia batean bazeudelarik, ba, aitona mana batzuk ja adin batera iristen zirenak eta ja zaintza jarraikia hartzutenak, ba nola etzegoen ba, gizarte politika sendorik horri aurre egiteko, ba maiz emakumeak erretiratu egiten ziren lan merkatutik, emakume horiek ba, 45, 50 urte inguruan zeuzkaten, kasu batzutan aktiboak ziren, eta orduan erretiratu egiten ziren, ba, bereien gurasoetaz arduratu alizateko. Horrek, ondorio gisa zeukan, emakumeen ba, aktibitate tasa
edo jentxe egiten zela, edo oso apala zela, batez ere, herri nordikoekin konparatuta, eta orduan, zentzu horretan, argi dagoena da, ezer ez dela konpontzen. Euskarari dagokionez, evoluzio demografiko horiek ere badauzkate ondorioak. Eta hiru zerrendatuko ditut eta laburkia aipatuko ditut. Batetik, euskal hiztunen kopurua ez da horren beste azten belaunaldi berriak aurrekoak baino txikiagoak direlako. Eta orduan, nola dakigun, belaunaldi berriek euskara ikasten dutela batez ere eskolaren bitartez, gehien zuenak dereduan matrikulatuta dauden enean, horrek esan nahi du, normalizazio linguistikoa gertatzen da, baina normalizazio linguistiko prozesu hori moteldu egiten da, generazio berriak numerikoki txikiagoak direlako aurrekoak baino. Bigarren ondorioa da, etorkinen seme-alabak proportzio altu batean, batez ere matrikulatuta daudela A eta B ereduetan, eta gutxiago D ereduetan. Horrek ondorioak dauzka, euskarazko normalizazio prozesua moteltzeaz gain, segregazio linguistiko, etniko eta soziala sortzeko arriskuak handitu egiten direlako. Badaude situazio batzuk, egoera batzuk oso preokupanteak direnak adibidez Gasteizen. Gasteizen badago herri mugimendu bat, mobilizatzen dena eta gai horren inguruan, ikusten delako, badaudela zentro batzuk, non D eredua nagusi den, non bertan eskolatuta dauden aurrak batez ere bertakoak diren, eta aldiz, badaude zentro batzuk non etorkinen seme-alabak konzentratzen diren, badaude zentro batzuk non adibidez ikasleen ehuneko 80 inguru etorkinen seme-alabaz osatua dagoen soilik. Eta horrek arriskua handia suposatzen du etorkizunari begira, zeren segregazio linguistiko, etniko eta soziala batzeko eta pilatzeko arriskua dago. Konparatiboki badakigu segregazio linguistiko sozial eta etnikoak zernako ondorioak sortu dituen Frantzian, Alemanian, Erresuma Batuan. Hori da bomba de relojeria. Alegia, gaur egun hartzen diren neurriak ondorioak eukiko dituzte hemendik 15-20 urtera. Ez da harritu beharko tentsio interkomunitarioak eta interetnikoak sortu zen badira hemendik 15 urtera, batez ere ikasle horiek konzentratzen badira ikasgune batzuetan, non kurrikulum eskolar normala ez den aurrera ematen, non euskararen irakaskuntza ez den bermatzen, eta non porrot eskolarra sortzeko arriskua handitzen den, eta non ikasle horiek gero adultoak bilakatzen direnean zeltasunak edo ezintasunak edukiko dituzten, perfil elebiduna eskatzen duten lanpostuetara aurkeztu izateko. Eta horren, kontu handiarekin aritu behar da, zeren badakigu ze gertatzen den Frantzian ikusi da, nahiz eta pertsona horiek Frantzian jaio, Frantziako nazionalitatea eduki, Frantzian ikasi eta lan egin, gero zenolako diskriminazioak pairatzen dituzten, etxe bizitza bat aurkitzeko, lan aurkitzeko, aldez aurretik ibilbide eskolar normal bat edukitzeko, eta horrek tensio interetnikoak handitu egiten ditu, eta Frantzian dakigun bezala, 10 urtero gutxi gora bera, estanda batzuk egiten dira, eta dirudi batzutan, observadoreak harritu egiten direla fenomeno horietaz, baina hori soziologoek aspaldidanik aztertua daukaten fenomenoa da, eta iduritzen zait, Hego Euskal Herrian, etzaiola arrisku horri behar bezala erantzuten, eta beharko litzatekeela, adibidez, zentro eskolarretan, hori dekretu bidez egin daiteke, debekatzea zentro eskolar batean ezin izatea etorkinen seme-alabak ehuneko 30 baino gehiago osatzea. Kasu horretan dekretu bidez hartu daitekeen neurri bat da, eta horrek esan nahiko luke, zentro batean tope horretara iristean, ikasle horiek beste zentroetan berbanatu behar direla, mixidadea edo diversidade soziala eta etniko hori mantendu ahal izateko eta ebitatzeko getoizazio eta segregazio fenomenoak. Azkenik, euskal enpresa, administrazio eta elkarteek behar dituzten langile elebidunak aurkitzeko zailtasunak aurkitu ditzazkete etorkizunean. Eta orduan, ikusten da, evoluzio demografiko horiek ondorioak dauzkatela ongizatezko estatuaren sostengarritasunari dagokionez, baina baita hizkuntza politikaren mailan eta baita elkarbizitzaren ikuspuntutik ere ondorioak edukiko ditu.
Orduan, egoera hori ikusirik nahitezkoa da berrikustea familia politikak, bereziki gizarte politikak, oro har belaunaldien berritze tasa bermatze aldera. Fertilitate tasari begiratzen badiogu, Hego Euskal Herrian kokatzen da emakume bakoitzak 1,32, 1,39 ume dauzka. Biztanleria mantentzeko 2,1 izan beharko litzateke. Orduan, datu horiek observatzen badira urte batean, impacto demografikoa nahiko mugatua da. Baina datu horiek konfirmatu egiten badira eta errepikatzen badira luzaroan, hor badago efektu akumulatibo bat eta horrek efektu demografiko importanteak eragiten ditu. Orduan, planteatzen den erronka da ikustea nola bai familia politikak eta bai gizarte politikak birplanteatu daitezken, inspiratuz bai Frantzian eta bai herri nordikoetan egiten denetik, eta jakinda helburua dela ez bakarrik natalitate tasa handitzea, baina baita ere hori uztartzea emakumeen aktibitate tasa handiagoarekin, gazten emantzipazio handiagoarekin, eta azken finean erronka horiei modu bateratuan erantzun ahal izateko. Eta zentzu horretan nik batez ere erreferentzia egingo diet Frantzian eta herri nordikoek aplikatzen dituzten politikei, lortu baitute azken finean bi fenomeno horiek uztartzea. Orduan, herri horiek badauzkate hainbat berezitasun. Lehen berezitasuna da familia arauak malguagoak direla eta familia ereduak askotarikoagoak direla. Horrek zer esan nahi du? Azken finean aniztasuna eta fleksibilitatea handiagoa dagoela familia ereduari dagokionez, familia monoparentalak, berkonposatuak, sexu berekoak, ezkongabeak, eta horrek esan nahi du azken finean ez zaiola hainbesteko atxikimendurik edukitzen modelo tradizionalari eta modelo sekuentzialari Europako hegoaldean gertatzen ez den bezala. Horrek zer esan nahi du, herri nordikoetan eta Frantzian jaiotzei dagokionez, jaiotzen 40%-a baino gehiago ezkontzatik kanpo egiten dela adibidez. Eta horrek esan nahi du azken finean fleksibilitatea handiagoa dagoela, baina ez soilik baloreetan, baizik eta politika publikoen ikuspuntutik ere, ez dela gobesten nahita nahi ez familia tradizional eredua, baizik eta familia beren aniztasunean hartzen direla, eta eskaintzen diren politika publikoak ere bide beretik daudela, doazela, eta norma soziala ere askoz ere toleranteagoa dela ikuspegi horretatik. Aldiz, Europako hegoaldean, eta hor batez ere referentzia egiten diot, Italia, Espainia, Portugal eta Greziari, oraindik gaude modelo tradizional baten prevalentzian eta modelo sekuentzial baten prevalentzian. Horrek zer esan nahi du, hemen normaltzat jotzen da, pertsona batek ikasketak egiten ditu, ikasketan ostean lan bat aurkitzen du, lan horrek nahiko diru sarrera ematen diolarik etxe bizitza bat erosten du, etxe bizitza bat erostean orduan bikotean jartzen da, gero ezkondu egiten da eta gero dauzka umeak. Ordurako, 35 urtetik gorakoa dauzkate, eta kasu askotan, askide begiratzea, zein den lehen umea izatearen adina, EAen autoktonoentzako 34 urte da, media. 34 urtearekin median lehen aurra baldin badaukate, kasu hoberenean bi ume edukiko dituzte, baina kasu askotan ume bakarrean geratu egiten da. Gauza bera, ezkontzatik kanpoko umeak edukitzerako orduan. Herri nordikoetan eta Frantzian esan duen bezala, jaiotzen 40%-a baino gehiago egiten da ezkontzatik kanpo, eta Europako hegoaldean 30%-a inguruan kokatu egiten da. 20 puntutik gorako diferentzia dago herrien artean, eta horrek bere biziko importantzia dauka. Beste berezitasun bat, eta hori kontra doa maiz jendeak uste duenarekin. Alegia, Hego Euskal Herrian maiz emakumeei eta bikoteei planteatzen zaien dilema da edo lana edo umeak. Aukeratu behar balitz bezala azken finean bizi pribatuaren eta bizi profesionalaren artean. Dilema moduan planteatzen da eta ez konziliazio terminotan.
Frantzian eta herri nordikoetan ze gertatzen da? Ba, herri horiek dauzkate natalitate tasa altuenak eta une bereak dauzkate emakumeen aktibitate tasa altuenak. Alegia, ez da emakumeek uko egin behar diotela lanari ume bat eukitzeko. Ez ez, alderantziz, alegia, emakumeen aktibitate tasa da baldintza natalitate tasa jotzeko. Eta hori da hemen ulertzen ez dana. Hemen dilema terminotan planteatzen delako, eta aldiz han konziliazio terminotan planteatu egiten da. Eta orduan, helburua da emakumeek ahal bezain aktibitate tasa altuena eduki dezaten, eta une berean ere ahal bezain bat ume eduki ditzaten. Datuak, zentzu horretan, oso esanguratsuak dira, emakumeen enplegu tasari dagokionez, 2010-eko datuak dira, Frantzian 183,8koa da, Dinamarkan 185,6koa da, eta Suedian 187,5koa. Eta une berean dira herri horiek zeintzu dauzkaten natalitate tasak altuena. Tasa altuena. Aldrebez, Europa hegoaldeko herriek dauzkate natalitate tasa apalenak, eta emakumeen aktibitate tasa apalenak ere. Orduan horrek esan nahi du, kulturalki eta konzeptualki aldaketa egin beharra dagoela maila horretan. Baina argi dagoena da, eredu tradizionala malgutzeaz gain eta emakumeen aktibitate tasa aldatzeaz gain, horrek suposatzen du, ba, familia politikak eta gizarte politikak birplanteatu behar direla, eta askoz ere, ba, inbertsio sozial handiagoa egin behar duela administrazio publikoak. Zeren, nik beti esaten dut, gizarte zerbitzuei eta gizarte politikei dagokionez, hemen nahi dugu, nahi ditugu Suediako zerbitzuak, baina Greziako presio fiskalarekin, eta hori ez da posible. Gestio efizientea egin daiteke, rekurso publikoak ondo kudeatu daitezke, baina iristen da momentu batean non, ba, gestioa hobetzeaz gain inbertsio publikoa handitu behar den familia politiketan. Datuak zentzu horretan oso esanguratsuak dira. Alegia, herriak ikusten dugularik herri bakoitzak zenbat inbertitzen duen bere PIB-aren arabera familia politiketan, ba, datuak oso esanguratsuak dira. Noruegan da PIB-aren 103%, Frantzian da 103,5%, Dinamarkan da 104%. Europako hegoaldeko herrietan kasu gehien zuenetan ez da 102%-a iristen. Eta reparatzen badugu Espainia, Portugal eta Greziara ez da 101,5%-era iristen. Habre... Espainian, Portugalen eta Grezian 1,5%-koa baina gutxiagoa da. Eta Norvegian, 103%, Frantzian 103,5%, eta Dinamarkan... 4%, hori da. Horren noski, horrek esan nahi du adibidez, Frantzian, Espainian baino doblea inbertitzen dela, inbertitzen, ez gastatzen, inbertitzen dela. Eta politika horiek mantendu egiten direla luzaroan, beraz badaukate efektu akumulatibo argia. Orduan, familia politiken inbertsio horiek bi modalitate hartzen dituzte, bai Frantzian eta bai herri nordikoetan. Batetik, zerga kenkariak eta gizarte prestazioak ematen zaizki familiei edozein eredu izan da. Tradizionala, monoparentala, berkonposatua, sexu berekoa. Zentzu horretan, badago, benetako esfortzu bat, bai desgrabazio fiskaletan eta bai eskaintzen diren prestazioetan. Eta beste bereizgarria da, sistema hori unibertsala dela. Unibertsaltasun horrek zer esan nahi du? Ba, Frantzian 1945-tik landa, alegia Bigarren Gerra Mundiala bukatzen delarik, badago pakto sozial bat, alderdi politiko guztiek, sindikatu gehientsuenek bat egiten dute pakto horrekin, eta esaten dute. Bueno, herri bezala, badaukagu erronka bat, eta erronka hori da, ba, Bigarren Gerra Mundialaren ostean natalitate tasa berriz ere sustatzea, eta hori uztartzea konziliazioarekin, nahiz eta garai hartan etzen termino horietan planteatzen. Eta orduan, hobetsi zen eredua izan zen unibertsaltasunarena. Alegia, familia guztiek, edozein izan da bereien errekurso ekonomikoak ere jasoko dituzte prestazioak, dirulaguntzak, desgrabazioak eta zerbitzuak. Horrekin, lortu nahi zena zen kategoria sozial guztiek, bazken finean, ba, horren apostua egin zezaten. Bestetik, daude zerbitzuak.
eskaintzen diren zerbitzuak, eta hor badago kartera oso zabal bat, aur txikiei eskaintzen zaizkienak, haurtzaindegiak direla, arreta zerbitzu alternatiboak direla, eskolaz kanpoko jarduerak direla. Hor badago politika eta eskaintza zabal bat zerbitzuei dagokionez. Orduan, alde batetik diru laguntzak eta prestazioak, beste aldetik ba, eskaintzen diren zerbitzuak, eta horrek aukera ematen du, azken finean, sare oso denso bat aurkezteko. Adibidez, horren ondorioz, ba, Dinamarkan, hiru urtetik beherako aurren 165ek ba, plaza bat daukate haurtzaindegietan. Alegia oso tasa altua da, eta horrek esan nahi du, ba, edozein enpresak, edozein administrazio publikok haurtzaindegia dauzkala. Parlamentuak bertan eskaintzen du zerbitzu bat, eta doan diputatuak, badoaz, berein semealabekin, uzten dituzte haurtzaindegian, eta plenoa bukatzen delarik, edo komisioko bilera bukatzen delarik, berreskuratu egiten dituzte umeak, baina fenomen hori orokortua dago, generalizatua dago, bai sektore publikoan, bai sektore pribatuan. Orduan, Badaude beste bi elementu ere bereizgarriak direnak eta bere eragina daukatenak familia politiketan eta gizarte politiketan. Lehenik eta behin, politika horiek aspaldidanik existitzen direla. Hogei garren mende hasieratik jada hainbat instituzio eta batez ere enpresa hasi ziren ba, zerbitzu eta laguntza batzuk eskaintzen, baina batez ere hor data esanguratsua izan zen 1945. Alegia, Bigarren Gerra Mundiala bukatzen da, kohesio sozial, politiko, nazionala sustatze aldera, konsideratzen da, azken finean, pakto nazional bat behar dela, eskubidea eta ezkerra adostasun batera iristen dira, ba, politika horiek martxan jartzeko. Eta ez da bakarrik politika horiek aspaldidanik sortu direla, baizik eta beste bereizgarri bat ere gehitzen zaie, eta da, politika horiek oso gutxi aldatu direla denboran. Eta batez ere, ez direla alternantzia politikoaren menpe. Alegia, eskubidea gobernatu, alazkerrak gobernatu, oro har politika horiek mantendu egin dira. Eta elementu hori oso importantea da, zergatik, zeren familiei bizibilitatea ematen die, eta segurtasuna ematen die. Alegia, ez daukate sensazioa, ba, erabakitzen badute, ume bat egingo dutela, ba, hortik hiru urtera, edo lau urtera, edo bost urtera politika hori aldatu ingo dela. Eta ordura arte jasotzen duten prestazio edo laguntza galdu ingo dutela. Ez, badaukate seguridade hori. Eta Espainia justu kontrako egin da. Zekitia goratzen zeaten Zapaterok txeke bebe, famatu hori sortu zuen, bai sortu eta hortik gutxira kendu. Hore, ez dut uste bikote batek ume bat edukitzen duenik, ba, umea edukitzerako, ba, txeke bat jasotzen duelako. Umeak ez dira horrentzako egiten eta horretarako egiten. Eta argi dagoena da nola familiek, bikoteek oso bizibilitate eta segurtasun gutxi daukaten etorkizunari begira, ba, azken minean ez dutela kontatzen administrazio publikoaren gan, ba, bereien familia proiektua aurrera ateratzerako orduan. Frantzian bai ordea. Frantzian familiek, bikoteak segurtasun hori badaukate. Badakite, eskubia ala ezkerra egon gobernuan gutxi gora bera, ba, antzeko politikak mantendu egingo direla, eta orduan, horien kalkuloak eta prebizioak egiterak orduan, ba, horren gainean ere kontatu egiten dute proportzio eta maila handi batean. Badago beste elementu bat, bereizgarria dena, eta historiari lotua dagona, eta kulturari lotua dagona. Eta da, Europako hegoaldeko herriek, eta hor pentsatzen ari naiz Espainiari, Portugali, Greziari eta Italiari, diktadurak ezagutu dituztela. Eskubiko diktadurak. Espainian, nazionalkatolizismoarena, frankismoarena. Eta diktadura horiek zeukaten elementu bereizgarrietarikoa zan, ba, natalitatea sustatu nahi zutela. Konsideratzen bai zuten herri baten indarra, ospea, lotua zagola bere biztanleriari. Doktrina eta ikuspegi hori oso nagusia zen, 18. mendean, 17. mendean, eta bar. Eta orduan, konsideratzen zen ume asko egin behar zirela. Baina ez hori bakarrik. Hori uztartu egiten zen familia eredu tradizional batekin eta genero rol tradizionalekin.
argi esan da, frankismoak esaten zien emakumei, etxean geratu zaitezte, albezain bat ume eduki itzazute, eta arduratu zaitezte, zuen seme alabetaz eta zuen senarrataz. Punto. Horre, herritarrak badaukate inkonstiente kolektiboan, eta batzutan oso modu konstientean ere, oroitzapen hori. Eta orduan, badago konfusio bat politika natalisten eta familia politiken artean. Biak gauza bera balira bezala. Ez? Eta orduan, ego Euskal Herrian badago inkonstienteki ideia bat, azken finean, umeak edukitzen baditu emakume batek, ba horrek kondenatu egiten duela rol tradizional batera, eta horrek esan nahi duela uko egin behar diola, bai bere ambizio profesionalari eta bai bere bizi proiektuari. Ez? Eta horren atzean dagoen ideia bat da ere bai, ba hori elizak bultzatutako planteamentu badala, planteamentu konservadore badala, eta azken finean badago ikuspegi nahiko ezkor bat. Eta horri gehitzen badiogu, ba, konsideratzen dela administrazio publikoa intrusismoa egiten duela pertsonen intimitatean eta bizi pribatuan, ba hor, ingrediente guztiak daude, ba, familia politikekiko nahiko jarrera ambigua edota ezkorra edukitzeko. Hori, ez da maiz, termino horietan planteatua, baina trasfondoan hori dago. Horren ondorioa zein da, herritarrak eta herritarren baitan ere emakumeak batzutan konsideratzen dutela, aber, nik erabakitzen badut ume bat edo bi edukitzea horrek esan ditu nik uko egin behar diodala nire ambizio edo nire karrera profesionalari. Horre, nola gauzak planteatzen diren termino binarioetan, bata edo bestea eta planteamentu tradizional batean, ba oso erresa da azken binean hori uste izatea eta hori pentsatu ala izatea. Diktadura horiek ezagutu ez dituzten herrietan ez dago trasfondo kultural hori, ez dago kezka hori, ez dago beldur hori. Eta Frantzian eta herri nordikoetan, non diren, batez ere herri nordikoei dagokionez, genero berdintasunean aurreratuenak diren herrienak, herriak, bazken finean konsideratzen da, ba, helburua konziliazioa dela. Ez da bata edo beste aukeratzea eta biak uztartzea. Orduan galdera da, erronka da nola egin biak uztartu alizateko eta bizi pribatua eta profesionala aurrera eraman alizateko. Horri lotuta eta modu transversal batean oso importantea da inbertsio sozialaren eredu hori barneratzea. Terminoak oso importantea dira, zen terminoak islatu egiten dute ere planteamendu bat. Enpresa batek dirua gastatzen duelarik, makinarian, teknologia berri batean, bere langileen formakuntzan, hori da inbertsioa. Enpresek ez dute dirua gastatzen, enpresek dirua inbertitu egiten dute. Orain, administrazio publikoak erabakitzen dularik dirua xautzea ba, irakaskuntzan, osasungintzan, gizarte zerbitzuetan, familia politikoetan, hori gastu bat da. Horrek daukan konotazio negatiboarekin. Hor badago paradigma berri bat garatzen ari dena azken 10 urteetan, Filipa Gion da katedraduna Harvarden egon zen, eta orain Collège de Franceko katedraduna da, eta berak, Bruno Paliek eta beste batzuk garatzen dute inbertsio sozialaren eredua. Da esatea, herri batek egin dezaken aposturik hoberena, etorkizuna prestatze aldera, ez da azpiegituretan dirua inbertitzea, hori ere bai, beharrezkoa den enean, baina egin dezaken aposturik eta inbertsiorik hoberena da, azken finean, ba, gizarte politiketan eta familia politiketan dirua inbertitzea. Kalkuluak egin dituzte adibidez, estatu batuetan ikusi dute, ba, batez ere inbertsioa egiten delarik oso moduko iztiarretan ba, adintxikiko pertsonei, aurrei, laguntza eskainiz, ohartu dira horrek inpaktua zeukala, ba, ibilbide eskolarra opearoagoa dutelako, lana aurkitzeko probabilitatea handiagoa dituztelako, soldata hobeak dituztelako, egonkortasun familiarra eta bikotearena handiagoa dalako, delinkuentzian erortzeko arriskua txikiago dalako, argia, gizarte batek egin dezaken apostu berena hori da. Hori adibidez, familia baten barruan hori evidentea da. Guk adibidez, semealabak dauzkagun einean, badakigu, gu gure semealabei, etorkizuna prestatze aldera egiten aldiegun ekarpenik handiena da, aukera ematea gure seme alabek ikasketa honak egin ditzaten. Hori baita garantiarik oberena, ba, bereien emanzipazioa lortu dezaten, lan bat aurkitu dezaten, eta bereien bizi proiektu aurrera eman dezaten. Ez da diru laguntza ekonomiko bat ematearena. Ba, hain evidentea iduritzen zaiguna pertsonalki, ba, hori trasladatu beharko genuke gizarte mailara ere bai. Orduan, Ego Euskal Herrian, alata guztiz ere, badago kontzientzia hartze hasera bat.
bai Eusko Jaurlaritza, bai diputazioak, bai udalak, ari dira kontzientzia hartzen, ba, erronka demografikoa etorkizun hurbileko eta epertaineko erronka nagusi badala, eta ezinbestekoa dela administrazio publikoak berak bultzatu ditzan politika publikoak maila horretan. Perspektiba horretan, onartu zen, familiaren eta urtzaroaren aldeko ituna, eta itun horrek hainbat neurri aurre ikusten zituen, berrikitan ikusi da, eta indarrean sartu da dekretoa, zeinek, ba, aitatasun baimena, 16 astera eramaten duen. Elementu hori oso importantea da, herri nordikoek aplikatzen dute politika hori. Ez da importantea bakarrik umea jaiota gutxira aitak implikatu egiten direlako seme-alaben heziketan. Baizik eta ohartu dira eta herri nordikoen ereduak hori erakusten du, efektu horrek iraun egiten duela denboran. Alegia, aita batek pasatzen badu denbora luze bat, bere seme alabekin txikiak direlarik eta zaintza arduraz arduratzen direlarik, ohartzen dira, harreman privilegiatu hori mantendu egiten dela denboran. Eta horrek, noski, eragina dauka aiten implikazioan seme alaben zaintzan, baina baita ere, ba, zain, etxeko lanen eta umeen arduraren, ba, askoz ere, oreka undiagoan, bikotearen baitan, ba, ez bakarrik epe motzean, baita epe ertainan ere. Eta bukatze aldera, argi dagona da, Ego Euskal Herriak diskursiboki badirudi sektore batzuek eta administrazio publikoa kontzientzia hartu duela horri. Orain, kontzientzia hartze horren artean eta gero aplikatzen diren politikaren artean horrein ikan tartea dago. Hobekuntza margen nahiko importantea da maila horretan. Eta azken puntua Euskarari lotuaz eta problematika guzti horiek uztartuz. Badakigu Ego Euskal Herrian gizartea gerozta anitzagoa dela, etorkinen proportzioa gerozta handiagoa da, etorkinek gerozta seme-alaba gehiago dituzten enean, ba, oiek, batez ere ama eskolan, ba, eta lehen mailan geroz eta ikasle gehiago eskolatzen dituzte hemengo sistema edukatiboan, eta horrek suposatzen du hizkuntza ereduen modeloa birplanteatu behar da. Gaur egun, daude hiru eredu, A, B eta D. Datuak zer erakusten dute lehen esan duan bezala, etorkinek bereien seme-alabak batez ere matrikulatzen dituztela A eta B ereduan. Eta horrek, etorkizunari begira, esan nahi du segregazio linguistiko eta etnikoa sortzeko arriskua handia dagoela. Horri aurre egiteko zein da soluzioan, Katalunian hobetsi dena. Eta bere garaian, Ibarretxeren azken gobernuan, saiakera bat egon zen, Txontxu Kanpor zen sailburua momentu horretan, eta proposamena zen, gaur egun, Katalunian den eredua hemen ere aplikatzea. Horrek ze esan nahiko luke, eredu bakarra izango litzatekeela, non irakaskuntzaren gutxienez 160%a Euskara hutsean emango litzateken, eta non gainontzeko ordutegia, ba, gainontzeko hizkuntzetan egingo litzateken, zona soziolinguistikoaren arabera. Ba, garai hartan EA alde zegoen, PNV-ko sektore bat bai, baina sektore bat zegoen EAJ-an ados ez zegoena eta Izquierda Unidak begi txarrez ikusten zuen eta etzen aurrera atera. Zergatik da importantea horrelako erreforma bat egitea? Bi gauzengatik. Alde batetik, hizkuntza politikaren ikuspuntutik, ba, horrek aukera emango lukelako biztanleriaren 100%-ak ba, euskara ezagutza maila ba, minimo bat eduki dezan, baina beste aldetik ere euskara bilakatuko litzatekelako ez bakarrik hizkuntza propioa, hizkuntza komuna, integrazio linguistiko eta sozialerako hizkuntza. Katalunian gertatzen den bezala, Kataluniak dauka immigrazio tasa altuagoa Ego Euskal Herriak baino. Baina nola katalana, katalandarra bilakatu duten hizkuntza amankomun bezala, integrazio sozial, linguistiko eta politikorako tresna bilakatu da. Hemen gertatzen ez den bezala. Orduan, hor badago iduritzen zait, erreforma bat egin beharra azkar gainera, zeren denbora galtzen den enean horrek ondorioa dauzka, eta hemendik 10-15 urtera horren ondorio ezkorrak pairatzeko arriskoa dauka. Hor egin daiteke erreforma hori, badago gehiengo bat parlamentuan horrelako proiektu bat aurrera emateko presti izango litzatekeena, eta iduritzen zait urgentea dela. Eta horrekin bukatzen. Jakinda, hizkuntza
nagoen tartea, eta, claro, Katalana irakastea zen puntuaino dan erraza euskararen, euskara irakastearekin konparatuta. Urbiltasun, ala, urruntasun linguistikoaren argudioak nerik ez dit balio. Iduritzen zait maiz aitzaki bat bilakatzen dela hizkuntza politika ambizioso bat ez martxan jartzeko. Euskararen bizi berritze legea 83koa da, 2019an gaude. Geroztik evoluzio politiko, instituzional eta linguistiko importanteak eman dira. Realitate berri batean aurrean gaude, imigrazioarena. 83an planteatzen etzena termino beretan. Katalunian, eta nik aztertu ditut hizkuntza politikak bai hemengoak eta bai hangoak, han hasera batetik askoz ere jarrera ambiziosoagoa eduki dute eta askoz ere jarrera irmoagoa eduki dute hizkuntzarekiko. Eta esan dute, katalandarra hizkuntza propioa da eta horrek esan nahi du hizkuntza politika ambizioso bat martxan jarri behar dela hori emaitza batzuk lortu alizateko. Nik ez nuke termino ideologikotan planteatuko, nik termino pragmatikotan planteatuko nuke, eta da esatea. Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroako egoera ezberdina da, badude bi hizkuntzako ofizial. Bi hizkuntzako ofizial horiek horrela diren enean, helburua izan behar da administrazio publikoarentzat sistema edukatibotik ateratzen diren pertsona orok bi hizkuntzak menperatu ditzaten. Punto. Galdera da, helburua hori baldin bada, zein da eredu linguistikorik egokiena emaitza hori lortzeko. Inkesta eta ikerketa soziolinguistiko guztiek demostratzen dute, murgiltze ereduak soilik bermatzen dituela, eta matizekin, euskal hiztunak, horrek esan nahi du, elebidun aktiboak lortzea. Eta matizekin, zeren euskararen kalitatearen inguruko horre ere kezka handiak daude, horrek baldintzatzen baitu erabilera, maila handi batean. Alegia, bi faktorek eragiten dute euskararen erabilera. Bata da hiztunen densitatea, eta hori lehen Imanuelek aipatu du, zer nolako inportantzia daukan, eta bi, hizkuntza gaitasun sentimentua. Ez bakarrik hizkuntza gaitasun sentimentua. Horrek zesan nahi du, pertsona bat erosoago sentitzen bada espainolez, ba, obligatorioa ez den ere muetan espainolera lerratzeko arrisku ekiko duela. Orduan, iduritzen zait, hemen beti erabiltzen den mantra da konsensuarena. Nik esaten dudana da, konsensua izan daiteke prebioa edo ondorengoa. Guggenheim eraikina izanean etzegoen konsensurik. Oposizioa oso importantea zen, baina administrazio publikoak erabaki zeukoan aurrera egitea, egin zen. Hortik hamar urtera inok ez du kuestionatzen Guggenheimen pertinentzia eta bar. Bai? Nik esan nahi dudana da, konsensua izan daiteke prebioa edo konsensua izan daiteke ondorengoa. Eta orduan behar bada administrazio publikoak asumitu behar du gizartearen intereserako eta bere misioak kontuan izanik, bai elkarbizitzari dagokionez, bai integrazio sozialen mailan, bai hizkuntza politikaren aldetik, elebitasuna bermatze aldera, ba neurri horiek hartzea ezinbesteko dela. Pentsio sistemaren sostengarritasuna zalantzan edo arriskoan dagoela. Badazpada itziritu nahi dut, zen galdetu dozu, nola finantzatzen da kontu hau ez. Epatu nahi dut berriro, Guardia Zibila, Polizia, Ejertzitoa, Ekoizten, Militarren eta Estatuko, Estatu Espainoleko, Euneko, Osatzen, Kostu Azaren, Euneko, Eta Zeila. Eta ematen du, Azko Euneko. Nire aldetik egin dako kalkulen edatabela, Polizia eta zera guzti horiek. Langabezi da esan edo, 2.000 eurotako pentsio batekin etxera bidali eta bizitza osorako, eukiko genuke milioi bat lanpostu sortzeko aukera, beharrezkoak diren ez. Lanpostua sortzeko aukera, eta horietatik ego euskal herrian gutxinez gero dut bila. Zaten dut hau, zeia badira eta marrutia dibidez, 2.000 soietxe zizeneko hortan, zera militarra goien aurkako borroka jarraiten duen. Eta kontuten hartu behar dala, Euskal Herrian, herri mailan, atolatzeko daukagun indarra behirik. Eta gara ipatu duzu, ego Euskal Herria gero eta anitzagoa dala, eta nik aldera entziz ikusten dut. Gero eta berdinagoa dala, izuzen ere, gero eta erraldunagoa baita. Izuzen ere, gizarte mailan, ikusi daitezkeago zabatzen, edo Euskaldun bezala, izuzita, barrausak guztiz aldatzen dut.
atzera, eta bez, ere duen kontu eta eta beste, ez? Arratzaldean orkestuko duan arren, Japone txilaren ikaspaldien esan zuen, herri bat, arrestalditzeko parazioan, lehenengoak zirela, oza, importantzia genera bera lehenengo helduak zirela, gero komunikabideak, gero administrazioa eta laugarren postuan zegoen euskara, departatu eskola. Kontua da, atzetik hasi garela, horrek zuen, zuen esan nahi dira, zera guztia, erdu guztia, euskaldutu arte, gainerakoetan izitu behar ezen, ez baizik eta, helduak direla lehenengo euskaldundu beharrekoak, gainerako guztiei, jarraian, zeratzeko jarraian, Labur, labur. Pentsio sistemari dagokionez. Aipatu duzu, gastuaren prioridadeak zein diren. Argi dagoena da, hor, zuk presupuesto baten baitan, azken binean, arbitraje egiten dituzu, eta horre erabaki dezakezu, batari, alabesteari, diru gehiago eman. Horri lotuta, planteatzen da eskumenen kontua. Alegia gaur egun seguridade soziala, estatuak kudeatzen duen, kompetentzia bat da, nahiz eta Gernikako estatutuak aurrera ikusten duen, ez aurre ikusten, barne biltzen duen, seguridade sozialaren kudeaketa ekonomikoa, normalean Eusko Jaurlaritzak egin beharko lukela. Badago debate hori, kompetentzia horren transferentziaren inguruan, 40 urte pasa dira, eta oraindik ez da lortu. Baina, nahiz eta debate hori argituko litzateken jakiteko gastua nola banatu behar den, badaude beste bide bate importanteak direnak, eta da, bat presio fiskalarena. EAEko... Bukatzen dute esaldia? Labur. Hemengo presio fiskala da PIB-aren 1,36. Frantzian da 1,46. 46, 10 puntu gehiago. Eta alegian, finantzatu daitezke pentsio sistema publikoak, baina beti ere presio fiskal haundiagoa gauzatzen den behinean. Eta bigarren elementua da pentsio sistema ereduari dagokionez etorkizunean. Etorkizunean ezinbestekoa izango da, eta Europako hainbat herrietan hori da nagusitzen ari den eredua da, sistema mistoa. Non, kotizazio sozialen bitartez, baina baita inpostuen bitartez ere, finantzatu egiten den eredu hori, eta gero gehitzen altzaile, enpresetan, edo eta administrazio publikoetan dauden funts propioak, sistema hirukoitza edo gutxienez bikoitza martxan jarri izateko, ezinbestekoa izango da sistema eredu misto bat edukitzearena, zeren bestela ez dugu lortuko sistema publiko duin bat bermatzea etorkizunean.